Bai, Sonia, lehendabiziko platera, hasteko prest gaude. Esan da bezala, babarrunak izango dira, nungoak eta tolosakoak, ezta? Bai, noski, tolosakoak, hobenena dira, bueno, netzako. Hori da, lehendabizi osagaiak esango dizkizuet. Odolkia, gatza, Ibarrako piparrak, Tolosako babarrunak, baratxuria eta asa. Bai, Sonia, osagaiak esan ditut eta hasteko prest. Bueno, oso ondo, aurrenekoa komentatuko dizuet, irailen babarruna, hau esateko zarra da, lehortuta dago, eta hasi berria daukagu, leheno, hau ja, oain, frontoien hasi ginen ja aspalditik, oain dela igual 5 edo 6 urte, probatu genuen babarruna hartzea lehortu gabe eta sukaldatzea. Ze ikusi genuen, nola urez beteta dago, probatzen balin badezu, ikusi, dena puskatzen da, zapore oso vegetala dauka. Orduan, hasi ginen, lehenengo, igual hilabete terdi hola, erabiltzen lehortu gabe, gero ja ezin dugu. Egin dezakezu kongelatu eta gero erabili, baina, egun nola beti momentuko produktua erabiltzen dugu, lehortu gabe erabil balin badezakegu, erabiltzen dugu. Normalen, urrian, ja azaroan ez dugu eukitzen. Nola orain irailen gaude, ja lehen esan dugun bezala, gaurko babarruna erabili behar dugula lehorra da. Orduan, esate baterako, zarra da. Zarra, normalen Tolosako babarruna urte bat bakarrik dauka. Produkzioa oso txikia da, gainea oso produktoreak eukitze dituzte 80 kilo, igual handiak 200 kilo, eta normalen leku desberdinatik etortzen dira. Tolosa aldamenetik, Albiztur, Bidania, gero Tolosane Goierritik ja gutxigo, baina, ni esateko, enbeste urtean egunero jartzen zan babarrunak, eta guain jartzen da. Orduan, urtero, igual astean behin, beste produktore batena daukau. Esan behar da, produktore bakoitzana bere zaporea dauka. Desberdina dira, ia iguala, ni nabarmentzen dut, zatikan ja asko erabili ditut. Igual bezeroa ez du nabarmentzen, baina ni bai. Orduan, jartzen dugu babarrunak azuelan eta ura botatzen du. Ura botan. Bai. Hori da. Esaten dute, bota behar dela, 4 litro kilo bakoitzeko, baina nire ustez gehiago bota behar da. Nire gustatzen zait, aurrenetik ura asko dau eukitzea eta ez juten... Gero pixkanaka gehitzea. Ez, netzako, baina hoi dia bakizu sukaldariak gure mania dauzkagu eta nie bai. Orduan, urez bete, zua aurrenean... Indar pixkat eman, bai, asko. Asko, tope, eta gero jisten jun. Tope, olio pixka bat. Tope pixka gehiago, olaxean. Leno, egitezan tipula pixka bat botatzen, baina ja aspalditi ez du botatzen. Tipulare ez, oain, ez, oain garbi egiten du. Ta ze egiten dugu, sakramentuak apartekin. Orduan, leno esan dezun bezala, zeintzuk izaten zian betiko sakramentuak, justo denbora hortan zeuna. Aza, zatikan ja asaltzen da, eta orduan, pixkat egozten dugu, salteatu pixka bat baratxurikin, eta iazta. Hori, garbi-garbi egozi, ura eta gaz pixkatekin, eta gero atera, eta salteatu. Salteatu pixkat. Ze egiten du oso gutxi egozi. Ze konsigitzen dugu, aza bere aldente pixka bat egotea. Koloreaz galtzea, zapore gehiago eukitzea, zatikan beti ohituta gaude egozi asko, eta azkenean, produktua bere kolorea, zaporea eta dena galtzen du. Esan behar nizuen, aza 2 mota daude. Bat lisoa eta beste bat rizatuta. Orduan, hemen daukaguna lisoa da. Ikusten duzun bezala, baratxatik hartuta dago, eta aurreneko horrik, kenduko ditugu, pixka bat. Normalen eskukin kendu dezakegu, Bira, animatu zaitezte, oan garaian, irailean, freskuan, porratzen, hori da, ez? Beti ohituta gaude, konserba bezala, gorrian, ez? Baina, oan,
aletu, lasai, eta gero, egosi. Eta beste modu bat jateko orduan. Hori hilabete, behak esan da bezala, hilabete eta erdi hontako kontua. Eta gero behin aletu ezkeo, osgailuan, astebete irauten du gehiago ez, ezta? Astebete, bai, klaro, ez dugu komentatu, klaro. Egiten nola, oiz, lortu gabe dago, germinatu iten du, humedadekin. Orduan, esan behar nahi zuen, hau animatzen batzeate, etxean itea, horrela hartzen badezuek, ikusten dezue, babarrun guztia lisoa da oso polita. Haundia, eta egiten behar deuna da, ur gutxiago bota. Zatik nola, bera ura dauka, denbora gutxi behar du egosteko. Bai. Ze izaten da diferentzia, hau, azala oso fina dauka. Normalen, fama dauka Tolosako babarruna, azala beti, hauan hor gelditzen dela. Eta honekin, freskoa balin bada, suabea. Hori da. Así que, bueno, aza fin-fina moztuko dugu, bakarrikan nola birraziola egingo ditugu, ez? Zu tanitzako. Da, biluntzako. Oso freskoa dago. Aitzen da, ez? Bai. Soinua, ez da? Soinua, bai. Erakitzeko orduan. Orduan, nahi bazu, jarri ur pixka bat kazuela batean? Mesedez. Tronkoak, urte, pixka gero? Bai. Horrekin nahikoa, lasai, bai. Zertikan gutxi daukegu. Eta jatetxian, adibidez, urte guztian zehar egoten da babarrunak, ez da? Bai udara, udazkena? Bai. Negua nola ez, baina... Egun guztitan jatzen da, eta interesgarria da, normalean galtetzen digute, eta udara jendea babarrunak jaten ditu, bai. Noski, kanpoko jendea etortzen da, eta babarrunak jaten ditu. Kontutan izan behar dugu bai, babarrun hauek ez diala, igual, kanpoko babarrunak bezalaxe, txorizoa, eta hori dena, barruan iten da, eta azkenean izaten dira platen, bai, oso. Hau garbila. Hau oso garbia da. Oso garbila. Oso garbia. Eta gainea, bueno, sakramentua janditzakezu, nahi balin badituzu, bestela oso garbia da. Kau, Tolosako heldu jendea, normalean nola baserritan, eguneroko janaria zan, aspertuta daude. Normalen esate dute produktorea, baino jendea etortzen da babarruna jatea, zatikan beraiek daude, babarrunataz, itzengo deu, martxan jarriko dugu, gatz pixka bat botako dugu. Itzengo deu, irakiten hasten dan. Hori da. Eta bitartean, egingo duguna da... Baratxuia txikitu. Bai, bat bakarrikan. Bai, hemen ikusten dut odolkia, eta odolkia pentsatzen dut, hornitzaile bereziren bat edukiko ezula, bat baino gehiago, pentsatzen dut baitaren. Bai, gu beti erabiltzen deun odolkia olano arategikoa da, behasainen dau. Bai, sonia zeiruitzen, pixka geizte mari zua. Bai, irakiten hasi da, osakeo hain. Zu motelean, ez da? Bai, euki behar dugu zu motelean. Izan behar du bere sonidua pu. Hori da. Eta pixkanaka. Tapatuta, tapatu gabe? Tapatu gabe, netzako tapatu gabe. Hori da. Normalen zeiten dugu tapatzen bali badu, azeleratu pixka bat prozesua, baina gutzako normalen tapatu gabe egiten dugu. Tapatu gabe. Bai. Kontutan izan behar dugu, babarruna gutxi gora bera 2 ordu terdi hola egosteko behar du, eta gero ja gatza botatzen da azkenengo momentuan. Eta gatzakin eta pixkat sua iotzen, konsegituko dugu bere krema. Loditasun hori. Bai, txokolate bezala itea. Hori da. Bai. Urare irakiten dago, asa egosteko, eta beraz barrura. Bai, sartuko dugu. Sartu, bai. Hemen ikusten dut odolkia baitare. Jarriko dugu egosten. Bai, pixkatekin, nola zen? Normalen, jakinda dago, erosten dugun odolkia normalen egosketa txiki bat dauka. Así que etxen iteko daukagu, ordu erdi hola, egosita dago. Zuk ez dezu zulatzen, ez da? Ez, eta ez dut inoiz,
irakiten usten ura. Zatikan bestela, lehertu iten da. Eta kontu zibilidad da horrekin. Bale. Bale? Arki orduan ikusten duzu babarruna martxan, zumotelean, presi gabe, pare bat ordu terdi. Bai, oain egingo dugu baratxuria zatitu, txikitan. Bai, txikitan. Bai. Bueno, hau guztoan, nik iten dut, frontoian egiten du, baina etxen iteko, nahi balin baduzu laminatanin, igual zaio. Azkenen eman behar dugu... Zapore pixkat, Zapore pixkat. Hori da. Bai. Eta hori, erabiliko dugu olioarekin salteatzeko. Bai. Normalen aza, eskaldatu pixka bat iten dugu. Bai. Oseak gutxi, oso gutxi. Oain ja irakiten hasi da. Bai. Eta egiten duguna da... Urotze atea? Ez, atea eta pixka freskatu. Eta pixka bat salteatu. Hori da, bale. Hombre, etxeniteko, bakizu jatetxetan beste erabatea funtzionatzen dugu. Ezin dugu razio bakoitzean pixka bat egosita beste hain. Normalen, gu nahi balinda dugu egosita utzi, zu esan duzun bezala, urotzetan utzi, oztu eta jazta, eta gero erabiltzeko. Momentuan hartu eta salteatu. Hori ja, kantidade asko Así que hau eginda egin dezakegu. Vale? Nola ja ez da, eskurridorea hartuko dugu. Bai, betxen. Ai. Barkatu. Horexen. Honekin ondo, ez da? Vale. Hola. Bueno, hemen dana martxan dakau eta bitartien kontu kontari, ez da? Esan dezu bezala, zu gaur egun zaude Solana lauean. Bai. Hori da, tinglauan aurrean. Bai, ondoan. Ondoan. Bai. Bueno, tingladoa, zerkauzia. Zerkauzia? Bai. Normalen ja ezagutzen zaio zerkauzia jendea ja erabiltzen du... Tolosatik kanpore bai? Bai, bai. Ni beti tinglaua. Ni beti nola zerkauzia deitzen diot. Gainea, Solana, lauen, bere izena, kale Solana zan, eta laugarren zenbakia baino hain dela urte batola, kalea aldatu da, eta hain da zerkauzi kalea. Baina, bueno, ja ohituta gaude jendea ja Solana kalea, eta, bueno. Nik gaur ikasi dut, zerkauzia. Bai. Dala tinglaua. Bai, alz izaten da. Bai, bai. A ber, bai, txatagia hartuko dugu. Olio pixka bat. Hori da. Bueno, eta berriz pixkat esplikatzea batikan, berak egiten du lana Solana lauean, esan bezala zerkauziaren aurrean, baina gaur omenaldi txiki bat nahi ditoin, frontoi jatetxeai, ezta? Bai. Fronton jatetxeai. Bai, zatikanan 11 urte, bueno, beti nao Robertokin ez dakit zenbat urte, baina nire praktikak, bueno, nik ikasi nun sukaldaritza zebanken. Eta orduan, praktikak egiten ditu frontoian. Eta gero, bueno, udaretan egon nintzen bi udaran, bat Menorkan, Karaba jatetxeetan, eta gero beste udara bat egon nintzen Madrilen, Sagardi, bueno, frankizia bat da, eta han egon nintzen, bi udara, baino urtean zea Rasteburutan frontoian. Bueno, baratxuria ja. Listo dituzu, bai? Bai, kolore hartu gabe, aza botako diogu. Goatzen bazeate, ja salteatu pixka bat. Bai? Saltertxo bat eateko dugu. Bai. Salteatu. Goatzen bazeate, ja uretan gatza zeukan, baina gero beste pixka bat erabil, bueno, bai, salteatzeko momentuan, hori da. Normalen tronko hauek, bai, eskapatu izait, baina kendu, zatikan bestela hauan oso txarra dira. Bai, zati bigunak aukeratzen dituzu, ez da? Egin behar duguna da, guarnizioa preparatu, gero babarruna jateko. Zein dia guarnizioa, lehen esan dugun bezala, Ibarrako piparrak, bueno, langostinoak, bestela, aserretu iteia, gero, odolkia eta aza, bale? Garbi. Bai. Esan behar dizuete bai, guain, denboran dago, fresko-freskoak? Bai, fresko-freskoan. Eta, bueno, ezagutzen dira hemen taberna guztitan, jatetxe guztitan, guain nola hau produzio asko dauka, frigituta jaten da. Bai. Bueno, esan behar nizuen, egon izan urte baten ikusten nola egiten duten horrela enbotatu, eta eskuz egiten dute. 35 fila jarri hemen eskuan, eta gero horrela sartu. Lana manuala da,
Bai, 35 gero zerbait gehiago sartzen zuten. Orduan, lana manuala da. Manuala, bai. Eskuz, egindako lana. Nahi dezuzuk enplatatu? Ez, ni... Bale. Zuzuk enplatatu eta ni laguntzeko prest. Bai, guantxen esan dezunean, Ibarrako langostinuako piparrak makina janditugu, aurten gudaran, ez da? Claro, hombre. Oso guztoko ditut, hortzen pepita bezala, esaten da bezala. Gainea, izaten da produktu bat, jende guztia da hoi txoiten azteko zatikan. Pipa bezala ze, jateia? Hori xen. Pipa bezala ze. Bai, garagarduakin, ardo pixkatekin, txakolinakin, zagarduakin ere bai, eta denbora libre eukizkeo. Gero Gero erabiltzen da ia ebai guarnizio bezala, aragikin, arraiakin, bueno. Eta bato beste tokatzen danean pikantia, orduan ogila urre euki behar, ez da? Bai, hoi komentatu behar nizuen. Normalen, jendea galdetzen dut, eta zeatik hanpikatzute, haundi dialako, txiki dialako, gorria dialako, nei beti esan diate, eta konprobatuta hauka, pikatze dute udara, oso lehorra balin bada. Bueno, eguzki asko egiten balin badu, eta ez badia regatzen, pikatze dute. Osea, dia ura falta zaiolako pikatze dute. Hori esan ondoren, aurtengo udaran ez du pikatuko, ez da? Ura euki deu, euski pixka faltare izan deu, eta lasai jan, aurtengoek lasai jan. Nei batzu tokatu iate, Bai, nei bato bestere, bai. Nei gehiena egitezan da, haundizenak. Bildurik gehiena dietena dia, haundizai. Ja, kuriosoa da, baina normalen... Regituta ertentzen dianean hortxe pixkat azala arrotuta horiek jaten ditugu bukatu iten deulako platera, baina horiekin kontuz, ez da? Kuriosoa izaten da, normalen horrela ikusten dugunean, ja badakigu zein pikatu behar duena. Bai. Eta hementxe hau segurazki pikatu ingo du. Zatik normalen beste berde kolore bat dauka. Eta gero gurri bat egin ondoren azala horri hartzen dioren bat. Hau ikuste zaio gogorra daola, osake hau segurazki asko pikatuko du. Hasieran bere izteukuten hartzen ditugunean banan-banan, baina bukaeran dana jaten ditugu, bai pikantiak eta ez duna pikatzen da danak, ez da? Pikatzen balin badu bakizu txakoli beste, barrua. Bueno, oain, ja egozten dao odolkia, eta orduan... Pixka geizten nahi zua, oza iruditzen, igual pixka? Ja, ikusten dugu. Bai, hori da, horre baino gehiago ezin dirakin. Ja, eta oain jetxi, eta gutxi. Gero, ja, eta babarrunak bai usten ditugu, ikusten duzuen bezala, ura oraindikan ez du eskatzen. Orduan zonia, egon ingo beha pixka babarrunak zai. Ezan dugu, 2 ordu terdi izango dela gutxi gura bera, bera lagatoz. Azeitxura, Sonia? Ikusten duzu, leheno esan dizun bezala, pul, horrela dijoa pixkanaka, eta ia bukatuta dago, oain, leheno esan deten bezala, gatza botako diogu, azkenengo momentun. Bai, ura eta urakin makarrekan egozi ditugu, hori da. Eta oan azkenengo momentuan gatza. Ura eta olio pixka bat. Olio pixka bat hori da, bai. Oain ja, ebai, odolkia daukagu. Kontuz atea, ez da? Bai. Ez zu mutelien negozi ezkeo, baten lertu gabe. Ondo. Normalen pixka bat itxoin behar da, zatik anuain moztu balin badu, azala lertu iten da, bale? Pixka bat ezakit minutu bat ola itxongo dugu, ez puskatu, azala ez puskatzeko. Normalen guarnizioa bukatuko dugu, babarrunak soperan sartu. Zehontzi polita. Bai. Bueno, itxoin probatu behar ditu. Horek beruan mantenduko du, ez da? Bai, asko. Etxe askortan gertatzen dana, ez da? Banan etortzen dira bazkaita, bat ordu bita, beste eskolatik hartzen da lauek jaten dute etxian, eta laurak ordu desberdinean. Olo kontzi batien zartu ezkeo, epelepela mantendu, eta etxe iritsi eta jan babarrunak, ez da? Bai. Beste gauz bat komentatu behar nizun, normalen ebai, jende heldua babarrun krema eskatzen du. Normalean egingo genuke babarrunak eta salda hartu eta trituratu, baina gure kasuan nola salda oso lodia da eta, bueno, eske zaporea ez du ezer ikusirik, bakarrik salda ateatzen baduzu edo berrinduta.
Orduan, bakarrikan ateatzen dugu salda. Hori da, honekin burruntzarekin. Bai, pixkanaka. Bueno, ja, pixka bat itxoin deu, pixka sartu, labana. Gaurko honetan hau da ziera, ez da? Babarrunakin, Tolosako babarrunakin. Bai, bueno. Barkatuken bai. Eskerrik asko. Pertsoneko pare bazati, ez da? Bai, bueno, normale jendea gehiago jaten du. Bai, gainea, gure kasuan beti esaten deu, bukatzeko babarruna jateko, jatetxean. Ez igual babarruna eta gero solomillo bat edo zerbait beti, bigarren platera babarruna izatea. Aurretikan komentatzen deu pixka bat, pika bat hartzea, edo ensala bat, edo barazki pixka bat, eta gero ia bukatzeko babarrunakin. Gainea bi plater jan nahi balin badituzu, hobeto. Oain ja babarrunak aterako ditugu. Ikusten duzu? Ze txokolatea egiten du. Bai, loia, itxura ona. Beti ateratzeko, ni mania bat daukat, eta inoiz ez horrela zatikan babarruna zapaldu iten da eta puskatu eta hoi dena. Inten duguna, pixka bat bolkatu, eta atera. Goxo ez da, hola, barrura zartu eta atera. Habilidadia hori da baita ere ez, alia osoikan. Ondo gozita eta osorik gelditzia. Babarrun hau asko lertzen da. Eta gainea urgabe gelditzen bada... Deseindu egiten da. Bai. Orduan platera izango zen. Hau guarnizioa. Hori da, asa. Baratxuilekin salteatuta. Bai. Odolkia eta Ibarako langostinoak. Langostinak. Bai. Egin dezakegu gatz pixka bat, gatzelodia bota. Gatzelodia bota. Gatza hau berezia da, ez da? Koloria jala. Bueno, jeraneko gatza da. Bai. Kubo bat bezala eta... Bai, barrua hutza bezala, ez da? Bai. Kurjinten puntu horrekin. Bai, netzako, osea, oberena da. Bai, eh? Bai. Dio pixka bat. Eta hauek izango zian babarrunak. Babarrunak. Pixka tapatuko deu. Eta olexe utzi. Gure xefaren azken ukituak ezan, eta berehala gatoz, babarrunak eta aztatzea. Babarrunak ura eta oliotan egozi. Asa zatitu, ura eta gatz pixkatekin egozi. Asa xukatu, olioa eta baratxuriarekin salteatu. Odolkia ur motelean egozi. Babarrunak aurkeztu bere hornigaiekin. Bai, Sonia, dastatzeko momentu iritsi da. Oso ondo. Aber, zemuzkoa dauden. Aber, guantxen, nugu dio biztu guen. Loditasuna behinepen lortu dugu, ez da? Hortuz pixkatekin. Ja, ez da. Eta pixka utzi dezko, bera segituen loditzen da baita. Inberritan, beti ligeruo. Bueno, dastatzera noa. Lehen da biziko platera. Ea nolako da. Aliak oso zoikan, eta gero barrura zartu, eta ondo egozita gabe. Zituan, biunak, hori zen. Eta guan, bere sakramentuak edo hornigaiekin, ez da? Lehen da bizi. Bueno, egin dezakezu nahi bazu, bueno, hoi egin dezakezu barruan sartu, edo horrela jan. Nina jo zean. Ni aparte jaten ditut, nahi ez zait gustatzen astea dena. Bai. Bueno, egia esan... Beha gorkia? Ja, egia esan behar dizut. Gehienetan ni babarrunak bakarrik jaten ditut. Bakarrik piparrakin, eta jazta. Gero aza gustatzen zait lehenengo plater bezala, eta gero bestea jatea gero. Ba, odolkile fin-pina dago, Badu bere zuk esan dako pikantien ikutori. Kompleto. Indarra. Lehen da biziko platera, indartzua da, geure platera, babarrunak, urte guztien jateko, aproposa. Eta gogoratu, garaian,
joan irailean, lehorra ez, freskoekin animatu zeitezte, berala egosten data. Bai, animatu, bai. Animatu, bagatoz bigarrengo platerakin, berala.